Maitasunak berriz suntsituko gaitu. Maitasunak etengabe kolpatzen du. Melodia mutuetan, lanbroaren bidegurutzetan hanbilduta. Noizbait ginena irauli nahian. Ezerez izatearen bertigo. Kafe hondarrak bailiran jauzida. Zukututa utziz, gure iluntasuna. Ez dut gezurik esaten, sointzkitzuen begiak. Bai, ez, hasieran hasi nintzen nire hasierako poemak izan ziren isiltasuna eta bakardadean inguruko hausnarketa txiki batzuk izan ziren, eta berala konturatu nintzen isiltasuna eta bakardadea zehola baitare estrapolatzea edo eramatia gorren mundu horretara. Bapatean etorri zaiten kontzeptu izan zen gor bat, pertsona gor bat, dantzaleku batean, jende zinguratuta, eta bai, musikak etengabe kolpatzen du, musika dago presente, jende zinguratuta dabil, baina bea pertsona gor hori beste guztien erdian bakarrik sentitzen dela. Alegia, jende zinguratuta dago, baina galduta jokoz kanpo bezala. Poema liburu hau azken finean nire barruak, nire buruaustiak, nire obsesioak askatzeko modu bat izan da, ariketa bat izan da ni nire burua aurkitzeko. Orduan bertan agertzen dian gaiak, bertan kontatze dutena, nik sentitu, nik bizi izan duten kontuetatik abiatzen dira. Horrek ez du esan nahi autobiografikoa dianikan, baizik eta momentu jakin hortan nik sentitzen duna, nik espresatu nahi nun hori, kanporatu indet, baina behar bada eman diot beste ukitu bat, beste lerro bat edo beste ikuspegi bat, batzutan existentzial xamarra, beste batzutan fikziozko kontaketa labur batzuk sartuz, beste batzutan iraganera juten, beste batzutan etorkizunera. Irakurri dutenek esaten dute ni naizela 100%. Bai, ni rekonozitzen naiz testu hauetan, baina ez nuke esango autobiografikoa dianik bere osotasunean.